listen to my inner voice. Ez dut erain erraz izan idaztea, ez dut erraz izan haiek idatzi dutena kontutan hartu izana, ez dute hain erraz izan haien arteko kateak osatzea, ez dute hain erraz izan prestigiora sartzen naiz eta gauza kalitatezkoak idatzi. Emakume idazleak ahaztuak izan dira historian zehar. Horretan ez dago zalantzarik, baina zergatik, nola, noiz, noraino? Erantzunen bila ibiliko gara Artefaktuan, gaur Irati Jimenezekin hasita. Literatura beste arlo asko bezala, baina behar bada bereziki, horretan ados nago Isabela jenderekin, mutilen klub bat izan da. Eta gizonezkoen klub bat izan da. Eta kompetentzia gehiago dago klub horretan, idazle gehiago baldin badaude. Eta orduan genero oso bat baztertu baldin badaiteke, klub hori asko eskuragarriagoa da gizonentzat. Emakumeok egiten dugun literatura normalean konsideratzen da gutxienez emakumeentzako literatura. Horrek zer esan nahi duen inork ez daki. Gutxiespen bezala esaten da naiz eta emakumeentzat idaztea ez den publiko gutxigarri batentzat idaztea. Hala baliz. Esan nahi baduzue literatura egiten duguna emakumeena dena, emakumeentzako dela, femeninoa dela, hori ez da inolaz ere iraingarria. Ez da justoa, ez du zerikusirik egiten dugun literaturarekin, ez dago testuan oinarritua, baina ez da gauza iraingarri bat. Etortzen zaizkit burura emakume asko euskal literaturan zalantzarik gabe ez direnak tratatuak eta konsideratuak izan egin duten literaturagatik, baizik eta sokoratuak eta baztertuak beste esplikaziorik ez daukat emakumeak izan direlako. Batez ere emakumea. Batozkit burura Amaia Lasabat, orain hobeto konsideratua, baina behar bada ez orain diberen mailan. Eta etortzen zaigu gogora Laura Mintegi bat, ez konsideratua idazle bezala eta prestigiatua zegokion neurrian. Akordatzen naiz Arantxa Iturberekin, baitere Jasone Osororekin, esate baterako. Emakumeentzat kapitain bat literatura honetan, eta ez denak konsideratua izan berriz ere, bere literaturagatik. Eta akordatzen naiz jakina, nire belaunaldikideekin eta neronekin. Naiz eta emakume guzti hauek euskal literaturan zuen aspalditik, 80 hamarkatik ari naiz. Hala ere, lehen emakumeak bagina bezala tratatuak izan ginen. Hori egiten duelako patriarkatuak, horreko guztiekin kate begia utziz. Horrela isolatuago gaude eta ahulagoa gara. Eta tratatuak izan ginen baita ere modu gaitzesgarri batean. Literatura azaleko bat egiten genuela, arina, ez da egia. Ni oso harro nago Patxi Agirreren belaunaldikide izateaz adibidez, ez? Eta amek ez dute bezalako eleberri bikain baten eta nazioarteko arrakasta izaten ari den eleberri bikain baten autorea den persona bat zegoen adibidez literatura horretan. Eta esaten zen pasalkeriak zirela, eta gaitzesgarri bat, horrela izan gara tratatuak emakumeak euskal literaturan. Eta pentsatu nahi dut ez garela horrela tratatuak izango betiko, baina hori horrela ez izateko esan egin behar dira gauza hau.